Eguerdion, eskerrik asko etortzegatik lehendabizi, zorionak Jokin nola ez. Zorionak Lauterdiko txapela irabazteagatik, Urrutiko etxeraren kontra jokatutako final ikusgarri horren ondoren, zorionak eta eskerrik asko txapela Gipuzkoara ekartzegatik. Hasteko utziko didazue Woody Allenen Match Point pelikularen lehenengo esaldiak irakurtzea. Aquel que dijo que vale más tener suerte que talento, conocía la esencia de la vida. La gente tiene miedo a reconocer que gran parte de la vida depende de la suerte. Asusta pensar cuántas cosas se escapan a nuestro control. En un partido hay momentos en los que la pelota golpea el borde de la red. Durante una fracción de segundos, la pelota puede ir hacia adelante o hacia atrás. Con un poco de suerte, sigue hacia adelante y ganas. O va hacia atrás y pierdes. Iaz, finala jokatu zenun, Bengoetxearen kontra, eta 22 eta 21 galdu egin zenun. Baina aurten berriro finalera iritsi zara, eta bi pilotariak 21era iritsi zarete. Azkeniko momentu horretan, Urrutik dejada txokoan egin zuen, txapelako dejada zen. Baina bertan agertu zinen hor, bizkor, eta pilota hori eraman zenun. Bi pilotak eda gehiago, eta Urrutik pilota kanpora bidali egin zuen, eta txapela Jokinen burura joan zen. Ahí estuvieron esas fracciones de segundo, ese momento en el que la pelota pudo ir hacia adelante o hacia atrás. Y fue hacia adelante. Baina jarraian, bi finaletara llegatzea eta beste egunekoa irabaztea ez da bakarrik suertaren kontu. Txapeldune izatea, sakrifizioa, esfortzua, kemena eta talentua eskatzen du. Eta hori da zuk daukasuna Jokin. Kirolan behar den suertea, baina ere esan dugunen bezala, sakrifizioa, esfortzua, kemena eta talentua. Beraz, benetan Jokin, zorionak berriro eta eskarrik asko txapela Gipuzkoara ekartzeagatik. Orain, Denis Itxaso, Gipuzkoako kultura, turismo, gazteria eta kirol deputatua, zurea da hitza. Bai, egunon, eta ongietorri foru aldundira, Jokin. Jokin Alturaren garaipenak Lauterdiko txapela ekarri du, esan bezala Gipuzkoara, uranuek 1989an lortu eta ia 2 hamarkadaren ondoren. Gainera, joan den urteko emaitza estuarekin eta aldi hartan irabazi zion Urrutiko etxearen aurrean lortu du txapela. Final bikaina eta berdindua bizi izan genuen, oso tantu ederrekin, baina batez ere kirolari gazte honen indar mental handia eta lehiatzeko eta hobetzeko duen oizkanpoko espiritua utzi zituen agerian finalak. Nik esango nuke, azken aldiotan, Gipuzkoara etortzen ari diren berri onak eta etortzen ari diren txapel guzti hauek erakusten dutela ez bakarrik zure talentua, edo Beñat Resustarena, edo Iker Irribarriarena, baizik eta baita ere esplikatzen dute zer nolako nortasuna daukazuen, zer nolako izaera, zer nolako grina, zer nolako ambizioa, eta litekena da etorkizunera begira, hain gazteak izanik, garaipen berriak eta garaipen gehiago etortzea. Edozen kasutan, badakigu, jabetuta gaude, bermatuta dagoela, lehiatuko duzuela, eta esan bezala, gazte izanik, agian etorkizun oparoa eukidezakegula Gipuzkoako pilotarako, ezta? Oso harro gaude zure garaipenarekin, poz handia da guretzat 18 urteren ondoren Lauterdiko txapela Gipuzkoara ekarri izana, eta azten, hobetzen eta txapela gehiago lortzen jarrai dezazun opa dizugu Jokin. Ea Gipuzkoako kirol osoarena den arrakasta hau beste askotan ere ospatzen dugu. Nire aldetik ez nuke gehiago esango, hau egitaldi xumea da, astebete pasa da, egia da agenda kontuegatik eta ez dugula lehenago egiterik izan, eta batek pentsa dezake, astebete pasa da, eta agian jendea hain azkar pasatzen den mundu hontan, gauzak hain azkar pasatzen dian mundu hontan, agian jende aztuta egongo zala, baina ikusten da bere biziko garaipena lortu zeuela, oso simbolikoa, eta Gipuzkoan dauden milaka eta milaka zaletuentzat bere biziko eguna izan zala, baita diputatu nagusiarentzat ere jakin badakit hori. Bai zuri eta bai aldun diputatu nagusiari eskatuko dizuet mesedez ilotzea, eta ingo dugu oparitxo bat daukagu zuretzat, edo bi. Bai, zuna. Bai, handi.
da artista gipuzkoar baten argazkia da, serie politia da, frontoien ingurukoa, Josigo argazkilariarena. Eta, bueno, bestela igual komunikabidei nola gero mokau bat egin behar dugun, komunikabidei gero zen eta reixago jordan foto nagusia dituko dugu ekitaldia izten. Eskerrik asko hiruei, eta orain Denis esan duen bezala Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia, itxiko duzu aktu txiki hau. Eskerrik asko. Bueno, egun guztioi, Denisek aipatzen zuen hau ekitaldi bat xumea dana egiten dugu gorkoan, baina behar dana eta tzokatzen zaiana hiri, ez, Jokin. Hain zuzen ere, azkeneko urte labur hauetan pilotan gertatzen ari den fenomeno bat, eta Gipuzkoan gertatzen ari den fenomeno baten esponente importantenetako bat daizelako, ez. Ez dugu ahaztu behar, Lautardiko txapelketa honetan, ez, lehenago Denisek aipatzen zen, 89tik onuntza Gipuzkoar bakar batek irabazi du, eta esango nuke gainera, Gipuzkoar beste batek parte hartu duela final batean, da izan itzen iaz. Bestela, ia izan da Nafarren koto bat, noizean behin titin sartzen zen, Errioxarra, baina Nafarren arteko lehiaketa bat. Nik uste dut, hori pilotarentzako, euskal pilotarentzako izugarrizko aurrera pausua dela. Lurralde oreka hori Euskal Herri osoan gertatzea, eta beraz, beste herrialde batzuk ere, euren talentuak ekartzea lehiaketa horretara. Nik uste dut hori pilotarentzako, berentzako oso ona dela, eta gainera zorte daukagola Gipuzkoan belaunaldi berri baten eskutik etorri dela, eta gainera sartu zaretela azkeneko urteetan, pare bat 3 urteetan buru belarri lehia horretan, eta Gipuzkoarrak izatea, ez bakarrik irabazten duzuenak, hori gutzako biztan da izugarrizko berri ona da, baina baita ere lehiaketan eta hor zabiltzate, ez? Batzutan irabazi, bestatutan galdu, baina beti hor. Eta nik horrekin esan nahi nukena da baita ere da, ez da la kasualidadea hori. Belaunaldi bat etortzen denean, ez da pertsona bakar bat, ez da talentu bakar bat bezik, jada 2, 3, 4, 5 pilotari berri datozenean, horrek esan nahi du kirol egitura bate funtzionatu egiten duela. Nik esango nuke gaurkoan ere balioan jarri barra daukagula Gipuzkoako pilota estrukturaren almena pilotari berriak sortzeko. Hor dauden eskoletan, hor dauden irakasle eta monitore, ez dakit zehazki ze tipotako figurarekin, baina benetan eguneroko lanean aurrekin eta gaztetxoekin dabiltzanak, hori lortzen dutela beretan belaunaldi berri bat ekartzea. Eta hori jarri behar daukagula balioan. Izan ere, Gipuzkoan, gure txikitasunean, gure kirol egiturak emaitzak ez bakarri pilotan gainentzeko disiplinetan ere borobila dituelako. Eta horrek esan nahi du azkenean gauzak jende asko ondo iten ari dela. Eta hori rekonozitu beharra daukagula. Kasu entanik personifikatzen da pixka bat garaipen handi horrekin azkenean egitura oso baten ibilbide bat eta arrakasta bat. Eta nik uste gainera kasu honetan askotan binkulatzen dugula garaipen pertsonaletara dena, ez? Eta irabaztea edo galtzea dela mundu honetan ia importantzi bakarra daukan kontua, eta kilorean batipat. Eta nik esango nuke, horrelako garaipen batekin gauza asko baliotzen direla edo indartzen direla. Ez bakarrik pertsonaren onura ekonomikoa edo famarena, ez? Baizik egitura osoa, lurralde oso bat simbolizatzen dela eta ordezkatzen dela. Eta horregatik da horren importantea horrelako ekitaldi bat hemen izatea, ez? Garaipen honekin batera, nik uste dut lurralde oso batek rekonozimentu egiten dizuela, bai zuei personalki, eta bai atzati dituzuen hamarnaka edo dozenaka pertsona eta 100 pertsona guzti horiei, bide beretik jarrai dezagun. Eta batipat, balioan jartzen dugu oso gurea den kirol bat. Hain zuzen ere gaurko egun honetan, urrats berri bat egin dugu, pilotaren alde eta Gipuzkoako kirol estruktura guzti horren alde.
Besterik gabe, berriro ere eskerrik asko egindako guztiarengatik eta batipat egiteko daukan guztiarengatik. Mila esker. Eskerrik asko Markel, eskerrik asko Denis bai, zorionak berriro ere Jokin, eta orain mokautxo bat hartzera pasako gara, eta kontatuko diguzu nola juntzen azkeneko tantu hori. Eskerrik asko, gero arte.